hiri azkenengo diskataz itzein berdiu. Oain, urtarrian ustia eta argitaratu zendula, ez da? Bai, atagendun hortik, bai, lurrikarak deitzuten da. Lurrikarak? Bai. Lurra dantzan azteko, ze? Bai. Musika hori jotzen astean nian edo zeatikan. Bueno, lurrikarak ze kontzertutan eta lurrikarak sortuten duz. Genti esaltoka hasten da. Bai, bum, da egurra, eta historia guan azkenengo diska honekin inoiz baino gehiago moitzia jendia orduan, ez da? Holendek, bale. Zeto batuko jau diska hontan? Ik esan dek, raperua izela, ez da? Bai, danatek itzen dut, Osa, popa itzen dut, roka itzen dut, punke itzen dut, danatarek itzen dut. Bale, baino hiri diskotan danetik topatze jaue bai? Bai, da como, zelan dut esaldu, da como, gaurko platera moduen, no? Danatarik dau, bai zer da, arraine dala. Bale, hau da nagusila, oinarria, baino lagungarri gehiokin, ez da? Hori da. Eta dana bakarrik kudeatzen dek, hori dana? Bai. Ze hona, Bai. Ni neure buruen kontra egunaro. Orduan beti arrazoiakak eta beti ez da kakarrazoia, ez da? Hori da. Kauza hona. Bai. Bale, ba. Eta insomnizu dakot. Insomnioakak? Bai, Bai, benetan, Bai, Eta orduan imagine. Lotxarrakak, orduan, zerdek hori. Gauetan ez natuitea, izo ze gertatzen zaik. Ez dut ditzen lorik. Ez egiten loik? Ez, egunaro hori, 3 labordu. 3 labordu loin, danaikua. Sistare bai, sista gutxi? Sista ez. Batez? Ez. Katxiz lama, eta nola kakain arpegi hona eta hainbesteko energia. Eta ez dakitz zela itxautan. Katxiz lama. Bermioko kresala izango da. Bai, ala izango, Katxiz lama. Eta esan berniana, azkenengo diska indekena, basekia Durangoko azokan ebai atea guala, ez da? Bai, horregon ginen. Zemuz junuan historia? Jo, raru da, zen, klaro, ni bermion bizi nahi. Bai? Nahi, aparta huen nahi, oza, nik hori artiste munduko jenti eta ez dut ezagututen pertsonalki. Eta jo, hor topan hauen, kristalako sorpresa, jente asko hori esaten nire lana asko gustatzen atxola, total elegante, politxo, eta bai, entzuliek ikusti hor, en vivo y en directo, bai, total, eta alucinin hauen. Bai, Argazizek eskatut, eta claro, ni bermion nahi, bermioko sabi, kokoluen aitzen dagoena beti, eta listo. Eta listo. Eta hanse, sinadurak egiten, daldizka firmatzen, da danetik ez da? Hori da. Inberdik bai, artista balin baiz, horrek olako gauzak egin inberdia. Bai, total. Gajes del oficio, Gajes del oficio. Hola esaten dugu. Bueno, eta zesan bernian, zenbat abesti topatuko ditugu azkenengo diska honetan? Bitu. Hau asuntu apurtzuet. Gogorra da zenike lurrikarak album honetan bosta abesti atadotaz. Bai, izan bihar zien 10. Zer pasa da nik beste bosta bestizek airien geratu dizenak. Sartutzatie, hori, master prozesua, bueno, ja ateratzeko momentuan, 3D efektu bat sartutzat abestizeri. Eta ze pasa da, plataforma digitalak, Spotify, iTunes, eta, honek asunto danak esan daui, hori gaur egun honi ezin dela hain. Eta bosta besti utzi dozti eze kanpoen. Benetan? Bai. Osa, nobedaiakin etorri eta nobedaiak izin atea. Hori da, zulo zara hogeiteko, fuera. Eta hori, urte honetan zier ringotena da, falta dien horrek bosta bestizek, juen ataten, gitxike. Iru hilero, atara single bat, eta jugo nahi. Eta nun argitaratuko dituk abesti hauek? Plataforma digital denetan, baina efektu hori barik, hori kenduta. Gutxi nahi. Kendu eta aurrea. Eta efektu horietan, zer topatuko jau, zer dituk efektu horiek ba? Gauzi da, zuk gaur egun musikin txuten basune kaskukaz. Bai. Zuk entzuten zu normal, no? Bai, seguru nahu, ez dakit, sare sozial eta YouTubeen honek, abesti bet, bai, 8 den. Eta entzuten zu abesti zera mobiten dana, atzetik, goitik bera, eta zera mugitzen dan, eta dara, como efektu bat itzen dauela. Plataforma digitalak, YouTubek enduta, esan dago, hori honino gaur egun ez daula bat. Hori da, ez dauz preste sartzioko horrek efektuek, eta esan dago, bafuera. Bikain, bueno, eta bertan, nahizekiat zuen abestiak beti zer esan nahi dutela, abesti gehienak normalian, ire abestitan, zeto patuko jau hile letretan? Dana. Ni nahi pertsona bat oso jaizetan gustatzen da gotie, ondo pasatie eta dana. Gaina lo gutxitekela ondo etortzen zaik, ez da? Hori da, etxian zertako beldeu. Igual jaibet botaten du edo olako zeuzer, eta ni lagunek goizeko bostatan ja dauzolan erramenta, eta bagus etxe eta ni goizeko bostatan zion ni etxien honetan ordutan nioko izatuten, hau. Venga, aurrera, segi, eta orduen danatari topaku. Gauze tristiek bai dauz, azkenien bizitzen azuzenak topa. Bai, bueno, ire bizi moduak, oik ikusitukenak, edo famili gerokuak, edo ire bizipenak ditu gehienak. Nire bizipenak Ire bizipenak ditu gehienak. Bai, total. Eta danatik alzutu,
goizeko lauretan altxunemon bajoi bet, alda egon abestiz olako gauzat aldauena refleja, alda egon goizeko bostatan bai jaigiro baten topasune alzune refleja, danatarik ongo da, dana. Ezkedak disko oso zoro bat. Oso zorua, potentzia danentik orduan bost kantatxo, baina danetik topatuko dugu, ez da? Bai, hori da. Vale, eta insomnioak adibidez, lagunduik hau dan aurrak eramaten, atzea indik, edo zeinek ire ikuspuntua. Ari pentsate dut insomnioarik elekitzen nehingo rapa edo enagoen nehingo musikerik, Ez guan hainbeste denbora ukiko, igual ez guan hainbeste abestiateako, Claro, nik orain ez dut ikasten. Bai, niak horretena ikasten nagoeniko, klasera juteko... Bitan abikain ateako ba, no? Hainbeste denbora ikasteko, Total. Ez, nagoen ikasten asko. Bai, aprobetxaten nagoen, igual goizeko saspitar arte egon, musiki itzen, eta gero igual bederatzi zetan sartu klase, azken bi orduek, aprobetxata errepasatxu eta ingainetik edo. Ondo zio. Olako zeusen. Bai lagundu dozt, insomnizuek musiki eitzen. Baina, bueno, noiz bai loskuluska batzu botako, itu luzia, ez alde egiten sortzi orduko loskuluska ikan sekula hola bat. Bai, txotaz, neskalagunegaz nagoeniko. Bai, Bestela ezebez. Berak hori, baki emoten doz. Lasaitzen dik, baki ematik eta lasaitasuna etortze zaik. Hori da, beragaz bakarrik. Ondo zio. Eta insomnioa, igaztea izo jaukitzeko, hori ez mateue heldutan ateatzen dela, o gaztetan ebai da insomnioa, o nola ziak hori? 15 urtetatik dakot. 15 urtetatik dakak, Bai, 15 urtetatik. Katxila, mar. Eta jago eta bostakotaz, 10 urte gora. 10 urte, eta ze mandizkik. Burua uste asko historionek? Edo normal eramandek, edo nola kudeatzen dek hori? Jo, intostena da, sakrifika asko nire, bizize, guotezan, soziala. Claro, se imagine, askotan me pasa da, igual, abesti beti dazten edo goizeko amaiketara arte, goizeko, igual, jan ordura arte, bai. Eta igual nire lagunek urten kalea, norba jaten da. Eta ni holan, ni orain lo geratzen da, lantzaldeko ordu biek die, eta igual, izartzen az gaueko 10etan, eta nire lagunek ja pinpletan edo hortik joan die, faitzetxaten, eta ni, klar, ni izardute horta, gaueko 10ak izardute, ze ordu die honek. Osa, vampiro bat elez. Katxila, ma. Leno aipatu jau superlasai abesti ja, superlasai biziaiz, edo ze kontatuko eka abesti hortan? Nire lagunek altzu esan, nire inguruko jentik altzu esan, nire pertsona super tranquille, bai egize dela gaueko 12etatik aurrera deskontrola itzen nahi asko. Bai, nire bizi modu super tranquille da, ez dute itzen, daro moduen bizi nahi, nire preocupazinuekaz eta nire arazuekaz bai, noski. Bai, lasai bizi nahi, bakitz, barazo bat bakozun, bizarra egingo dela regla, edo etzi, edo dena dela. Bai, tranquil bizi nahi, egiz esan, bai, super lasai. Nik hori lagun bat esatik, arazo hau sekat, eta etxeko faktura hori itxiz eta hori ez dek arazo hori gastua dek. Diruakin konpontzia da ondana ez da arazoa, da gastua. Orduan, gorrak izaten dira batzutan gastuak ebai, baina arazoak beste histori batzuk dira, ez da? Konpontu ezin dian horiek askotan. Horin atako da aurrera, bai beste arazo batzuk larri zagoeti ez, nire ustez. Bai. Platano emoten dau. Platano emate aldik, Platano emoten dau, hola nebaitze. Bai, basekak itxura, bai. Emoten dau nielauko biderra dala, zukaldatzen, Platano, banana, oiek, prejituta ituko horiek, Horrek, bai. Vale, eta elegantea besti jare, bai. Elegante beti, Elegante da nire amuma gaitzik. Nik dakot, amuma Pilar. Asko gutxat, nire txako kristalako pieza importanti da nire bizi zen. Nire amuma da nire bigarren amalez. Eta elegante da, berane berba bat, beti erabiltzen dau. Ez da kudirurik, bai, elegante gauz. Elegante ez da fizikoki janzteko... Sasoiko, da jarrera bat. Elegante. Lanetik bota hostia, bai, zelan, bai, bueno, elegante, aurrera. Nire aitakin zitxonean nahi, bai, egun baten junduan etxea, bai, eta dana suspenso. Eta nahi eta zitxon, errekordanak etxe honetan ospatu iteituk, noa jungo ditu gafaltzea. Benetan? Hala izan nua. Ba, nik ez otokin hori sortia, Eta errekordak intzotan, elegante. Ki kago,